Hor ikusten da, eskeratik horrekin ez gara gehiagi sartu, gehiagi ez luzatzeagatik ez, baina lehenengo horria irakurtzearekin, oraindik hasi gabe enkurrikulum zen, ikusten da ze filosofia dagoen atzetik. Orduan, filosofia da, eskuineko filosofia argia. Bideratuta merkatura, bideratuta kompetitibitatera, bideratuta al éxito, eta éxito hitza agertzen da ez dakizen bat aldiz, begoan esaten duzu. Orain arte, irakaskuntzan ibiltzen garenok, ohituta gaude, hitz egitea hezkuntza izan behar dela, desberdintasunen konpensatzailea, izan behar da, ez dakit, beste terminologia bat erabili dugu beti ez. Ez dakit hemen irakaskuntzan aritzen zareten batzuk, egongo zarete suposatzen dut, eta horrekin, filosofia guzti horrekin, bertan bera gelditzen da. Eta hitz egiten du golako parrafo pila bat dago. Eta egia da, gero aldaketa batzuk egon dira, hasiera baten behar bereziei buruz esan ezertaz hitz egiten. Gauza batzuk gundira hobetzen, baina vamos, minimoak dira hobekuntza horiek. Orduan, hor ja islatzen da zer da lortu nahi dena, murrizketa garai baten, nun lan baldintzak atzera doaz, nun hitzarmen kolektiboak desegiten ari dira, nun dena doa, pikutara, hezkuntza erabili nahi dute tresna bezala, hori, filosofia guzti hori nolabait saihesteko edo justifikatzeko, eta guk uste dugu hori ezin dugula inora zen hartu. Hezkuntza izan behar da mundu guztientzako tresna baliogarria bizitzarako. Ez bakarrik, ez soilik ahalik eta lan bat, ahalik eta hobeago lortzeko. Beste gauza batzuei buruz hitz egin behar da ere bai. Orduan, oso paragrafo hori oso esanguratsuak da. Eta hori da atzean dagoena.